Haupa denoi de prodigizketan, eta beno, oraingoan bideo berri batekin natorkizue. Lehenik eta bain, mikrofono berri bat erosi dut, Yeti Bluea. Ezautuko zute seguruenik oso famatua da YouTubeko eta streamingen mundu honetan. Eta pixkatzan zuei irakusteko lehenotik nauka mikrofonoarekin dagoen diferentzia mikro honetara azken finean. Alere oaindin mikrofona bakarrik iritsi zait, oain bide handia mikrofonoa maitik txintxilikatzeko struktura bat metalikoa, eta gero antipop filterra baita ere, falta da, eta, bi horiek iritsi bitartean pentsatzu eta hau egitea, ze azken finean strukturak eta ez du asko eragiten. Agian bai filtroak eragingo du, baina, filtroak hori egiten dudanean bakarrik nabarituko zute bestela, nahi dut bideo bat ipatein soinuan konparazio bezala, ez? Eta, ikusiko zute pantailan aurrean dagazutena, dela Gamerauntziako artikuloa da, Xabilin Ezazorok egina, Jaurni bizitza bidai, analizia, Jaurni jolasarena, PlayStation 3koa uste dela, gaizkiz banago. Eta, egiten goizu edana orain jarraian da, hasierako parrafo hau, 3 eratara entzungo dezute. Lehengoa izango da, lehen nauzkan aurikularrak, ziala Razer Kraken Pro, ez dakitzian, baina Razer Kraken 7.1-ak, eta zian aurikular batzuk mikroarekin, eta gero beste bi grabazio izango dituzute. Bat izango da gutxi ora bera orain bezala mikroa daukadan bezala, gertu izan daitekena, teklatua mugitu egin behar dut honetarako, teklatu urrutiago jarri behar dut. Hau grabazio hau jolasetan ez da izango soinu hau gertu egotea normalean podcast bat egin behar dezuneako da, edo bideo bat jolastu ez bitartean egin beharreko bideo baterako batipat. Edo, jolas bat asko ez duena askatze mekanika aldetik, ez? Izan daiteke ez dakit. Estrategiako jolas batek adibidez, estrategiako lento batek, Civilization batek ez duk teklatu erabiltzea asko eskatzen beraz, horrela itzein izango nuke. Baina hori bat izango litzateke entzutungo duzutena, bigarren aukera, eta azkenik entzungo duzutena izango da mikrofonoa urruti jarrita, eta izango da gutxi era ni pentsatzen dut, gero behin estrukturatik lotutakoan entzungo duzuten era, ez? Eta ura izango da seguruenik nire gameplay gehienetan etorreko den soinu kalitatea. Akaso agian zerbait egiten dut hobetzeko, baina, ikusi beharko nuke, oraindik oraintxe bertan jaso dut, orain dela ordu erdi izan daitekeela, eta oraindik probak egin behar ditu, soinua nola mejoratu dezakedan, eta, ez dut esan da, 3 proba horietako soinua grabatzeko erabiliet Audacity debaldeko programa, nahiko ondo dago soinua grabatzeko, kalitatea eta opzio asko ematen bain ditu, eta konpresiorik ez diot eragin soinuari, hau da, zuzenean wave formatuan grabatu dut, 16 bitekoa, eta gero, editatzerakoan guztia Premieren sartuko dut, eta ateratzen dena izango da, Premierek eragiten diona. Eta, besterik gabe, jarraian ikusiko dituzute, nola 3 soinuak, 3 probak nolakoa dian. Eta, zeuek atera ondorioak. Joko bitxiak eskaintzen dizkibute normalean That Game Companyko lagunek. Cloud, laino simulatzailea. Flow, organismo unizelura simulatzailea. Ez dira normalean bideojoko dendetako apalean topatzen ditugun lanen antzekoak. Eta denek eskaintzen dute zerbait berritzailea, abstraktua eta ederra. Joko bitxiak eskaintzen dizkibute normalean That Game Companyko lagunek. Cloud, laino simulatzailea. Flow, organismo unizelular simulatzailea. Ez dira normalean bideojoko dendetako apalean topatzen ditugun lanen antzekoak. Eta denek eskaintzen dute zerbait berritzailea, abstraktua eta ederra. Joko bitxiak eskaintzen dizkibute normalean That Game Companyko lagunek.
Cloud laino simulatzailea. Flow organismo unizelular simulatzailea. Ez dira normalean bideojoko dendetako apalean topatzen ditugun lanen antzekoak, eta denek eskaintzen dute zerbait berritzailea, abstraktua eta ederra. Bueno, nabarituko zenuten diferentzia dagoela aurreko aurikularretatik, aurikularren soinua etzen txarra, baina, klaro, horrelako Blue Yetia bezalako, Blue Yeti da bai, Blue Yetia bezalako mikrofono semiprofesional batek ematen duen kalitatea da asko nabaritzen da. Eta, bueno, nabarituko zenutena izango zen bigarren proban, hau da, Yetitik hurbil grabatzen detenean, pixkat soinua oso garbi entzuten da, eta pixkat kalitatea irratietan eta entzuten dan kalitate oso on hori entzuten da. Gero bakoitzan ahotsa da, ez? Ahots atseginagoa izan dezakezu, ahots desatseginagoa, baina bueno, kalitatez bentsat asko antzematen da. Eta gero hirugarrengoan pixkat ekoan nabaritzen da, ja pixkat logelak eragiten duen ekoan nabaritzen da, hori zehatuko nezagar nola soluzionatzen da, baina alare lehen honaukanaren aldean soinu benetan ona entzuten da. Eta, bueno, esateko oso gustora geratu naizela. Eta, bueno, oraindik hor oantxe arnazatu betenean nabarituko zenuten hola zahata bat. Eta hori, bueno, filtro antipopa etortzen danean, horiek eragingo ez egitea ekibingo ditu, ez? Era batean, guztiz ez da egiten, eta ze. Baina, egingo duten orain zuei prueba bat egiteko, gameplay bat grabatuko dut grabazio horietatik 3. moduan, egin detenan bezalako 3. moduan, hau da, suposatzen da moduan amendik aurrera izango dituzuenak soinua, eta jolasa pentsatzet Overwatchen izango dela, bai, Overwatchen partida botatuko eta guztia ondo doan. Ale ontxerte. Bueno, hemen gera jolasean, Hanamuran, erasoa. Eta ze aukeratzen dugun. Zanatzaik ez da. Marzi aukeratuko dugu. Bai, Marzi aukeratuko dugu. I'll be watching over you. Vale, Ez espero gameplay bat ere horrela izugarririk ikustea. Azken finean hau, prueba bat da. Gainera denbora bat bada Overwatchen naizela bili. Battlefielden beta dela eta demora gutxi izan dut eta bueno, orain eman behar diot Overwatchi bigarren denboraldiko rankedetako placementak jokatu gabe dauzkat. Gainera nahi dut jolastu ze orain rankeda jarri dituzten moduan League of Legends estilora, gehiago gustatzen zait lehenengo zean zauden bezala, ez? Lehenengo denboraldian zaudenak baina. Vale, mei bat dago, mei azkenengo aktualizaziotik. Horra jute ma bezin dut. Vale, ulti daukat. Heroes never die.
Vale. Ondo goaz. Vale. Ultia bota du. Benetzaio. Bueno, akatu naute. Main ultiak oinizuarri askar kongelatzen zaitu, gainera bereziak. Beak pistolakin izuarri askar oso fuerte da main, nire ustez pasatu indira pixkat. Leno ez dut izango geizki zegoela, baina bueno, pixkat akaso potentziatzea behar zuen ez? Baina orain indira... Erdiaz esaten dena se han pasado 3 pueblos esaten dena, no? Izugarri fuerte dago. Kentzen duena. Ez da normala. Bale, urrutien jartzen naiz, ultia daukateta. Eta ultia zen, norbait, hor ultia bota unez zariak, vale. Vale. GG, ba, partida azkarra benetan, oso ondo jolastua. Talde guztia aldetik, taldea ondo posizionatu da, nik nire ustez ondo jolastu dut, ondo zenbatuta, eta izi ipintzen du, bai, nahiko erraza izan da. Eta batik garrantzitsua ez, batera jungea eta horrek aukera ematit nahi guztiak errez sendatzeko. Beira, puntuan nola maten ezkiten, ezki logikoa pila bat zein dut. It's nice to be appreciated. Ezken nireak ia ez dia hil. Partida esan dizuet ez dakitela oso nakarriko nizu, baina oso nakarrian nire uste. Merzi asko gustatzen zait jolastea, eta ondo matezetela ustet. Eta, bueno, utziko dugu. Kajak ez daukat irekitzeko, pena, kaja nahiko nuken daukitzea irekitzeko, baina, bueno, pixkat hau zen, ez? Lehenagotik ikustea mikrofonoan naulakoa dan berria, entzutea konparatiba lehenago mikrofonaldean ze diferentzia dagoen, eta, bueno, partida bat ikusteko, partidan zehar soinuan diferentzia nolakoa dan. Ta besterik ez, tortzen danean struktura eta pop filterra agian egiten dut zean bat. Ez dakit, beste proban bat edo ikusikoet zer egin goetan. Akaso dagoain besteko diferentzia, beraz. Ikusikoet, pentsat orain ikasturte berrian hasirakin pixkat kanalare aktibotzen hasiko naiz, ea gehiagotan azten naizen, pixka jolazen barietate gehiago ekartzen detan. Eta besterik ez, espero ezun guztako izan dela, espero soinuaren kalitatea soinuan kalitatearen hobetzea baloratuko ezutela. Eta horren arte, aio.